Kaixo, ongi etorria, erroketa baduan ez ezaguna dugunean, horri izaten diogu ekuazio irrazional bat. Orduan, 3 pauso izaten ditu. Besteak beste. Lehenengo, erroketa isolatu behar dugu. Atal batean bakarrik utzi behar dugu. Gero, berretu egiten dugu, eta azkenean egiaztatu behar da. Zergatik, berretzerakoan sortzen direlako soluzio berri batzuk, eta ez direnak izaten hasierako ekuazioaren soluzioak. Lehenengo egingo du adibide bat erroketa batekin, eta gero beste batekin. Eta hasiko naiz. Zer egin behar da? Erroketa isolatu. Ez dago bakarrik, hemen dago kenixa. Zeingo dugu? Beste aldera eman. Horran, gentuko zegu. Ezkerreko atalean isa gehi bost, eta eskubikoan jarriko dut aurretik isa, positiboa delako, ken bat. Isolatu dudanean, berrentu egin behar dut biak. Horran, jarriko dut parentesia, berbi. Parentesia, berbi. Berretzailea bi delako eta errotzaileare bi zati bi bat da. Orduan, ateratzen dugu isa gehi bost erroketatik. Gelditu geraia erroketei gabe. Berdin. Eta egin behar dugu, isaken bat berbi. Hau buruz badakizu ezta, lehenengoa berbi, ken bi bidar lehenengoa bidar bigarrena, eta minus bat, bidar minus bat, plus bat. Horren egingo duguna, eramango dugu minus isa berbi, kentza edena batutzen, beraz isa eta gehi bi isa, hiru isa dira, eta hau pasatzen da kentze, bostken bat, lau. Berdin zen. Esan dugu beti bezala, koefiziente nagusiak ikusi behar duela, plus, positiboa. Horren denei zein aldatzen diogu, eta ekuazio osoa denez, egin bako du formularekin, ez da? ABC. Bat minus hiru minus lau. Isa berdin. Aurkakoa, hiru bidar hiru behatzi, ken lau A, zera minus lau, eta bi bidar bat bi. Azkar joango nahi zau, egiten, hiru gehiken, minus lau, bidar minus lau, plus amasei, eta amasei gehiatzi eta goita bost, hiru gehiken, bost, oran gehituko ez duke, isa bat, izango izateke, hiru gehi bost, zortzi zati bi lau, eta beste da, hiru ken bost da minus bi, zati bi minus bat. Hemen bi soluzio. Ikusi bat dugu, biak betetzen duten ekuazionekin, edo ez, ea soluzioak diren. Isaren ordez, laukin jarriko du lehenengo. Horan, lau gehi bost, kanpoan, ken lau, berdin minus bat. Lau gehi bost, da bederatzi, eta da hiru. Hiru, ken lau, da minus bat, hau bai, betetzen du, beraz hau, bai da soluzio bat. Minus bat. Ingo duguna berdina, isaen ordez jarriko dut minus bat. Erroa, minus bat, gehi bost, ken, minus batan, parentesiakan jarri barko dut, berdin, minus bat. Zer bat hau? Lau. Hau da, gehi bat, berdin, minus bat. Hau zen bada, bi. Bi gehi bat, berdin minus bat. Hau, hiru berdin minus bat, argi dago ez dela. Hau ez da soluzioa. Ez da berdiakia ezkerren eskubiko atalean. Batzutan hau da gertatzen zaiguna. Pentsatzen dugu, bi soluzio daudela, behan konprobatzen hastegeanean, egiaztatzen, batek utxe egiten du, eta ez da soluzioa. Horren egingo dugu ekuazio bat, bi erroketekin. Ekuazio irrazional honetan, bi erro daude. Isolatu egin behar dugu, ezta? Orda zer egiten dugu? Adibidez hau pasa eskubiko atalera. Geldituko zaigu. Batean, hau eta bestean plus bihurtuko zaigu, ezta? Erroketa. Isolatu ondoren zer egin behar dugu? Berreketa. Orda, biak ingotut, berbi. Bi, zati bi, hemen bi dagoelako, bat, orduan, atatzen dugu osorik barrukoa.
Eta hemen ere berdi, bi izate bi, ateratzen dugu barruko osorik. Hau, neko errexala, ezta? Adibidez, isak ara emango ditut. Orduan, 13 ken 7 6 da, eta 3 isa ken 1 isa 2 isa. Isa gaituko ezaguke 6 zati 2 3. Konprobatu bat dugu, ea benetan soluzioa den edez, horterako isaen ordez jarriko tiru. Izango lizake. 3 gehi 13 ken 3 bider 3 gehi 7. Eta bazte egu 0. Hau, 16 da, ken 3 bider 3 bederatzi, eta bederatzi eta 7 16 da. Egin dezakegu hau, lau da, eta hau lau, eta hau 0. Betetzen da, horan hau bai da soluzioa. Errexago izan da aurrekoa baina. Ulertu duzulakoan ekuazio irrazionalak nola egiten diren, beste bat arte. Agur?